Inar Urruzuno ondarotara da, Gorosika auzoku, Bastarretxe baserriku. Eta, bueno, beste bat auzotan modun, auzoko jaixek herri kirolak sartu ez ospatzen diz, da. Umetatik deitzeztien atentzioa, etortu zein harri jautzailik. Eta beti gure izenoan probau. Nik familitik, direktoik, ez dut eukin horre harri mundu bilidanik. Bai, aitxitxan, aitxe eta sozetan ibiltze zile, afizionoek zile bai, baina esan duke profesionalki edo ni bilnaze modun, hori nabile modun, dedikazioa eguneko egunin ez zile ibili. 16 urtea zeukinoan aukeri aprobetako, kuadriako 3 lagun, Dani laugarrena, Perro Salegi Langa, harri jautzen mundun oso famatu izendan Argine, eta afizionau eraberin, haren etxera hurbildu ginen, han egin duen aproba bat, eta guztago gaten. Lagun girun entrenetan hasi nintzen, eta konturatu nintzenerako plazetan neuen eta txapelketan neuen. 16 urtekin hasi, 18 urte daukaz, sekule pentseuko ez nebana, eta herri kiroletan oso gatsa, imposibil izen dana, pentseti, herri kiroletako entrenatzaile izeteko gai izango nintzela, profesionalki. Puntu horretain aldunaz, harri jautzaile izeteaz gain, harri jasotzeko entrenatzaile eta herri kiroletako entrenatzaile Sustabiz Fundazioen. Beti gustau izate indar mundu, 16 urteaz hasi nintzen harri jautzen, baina 14 urtegaz, auzoko bategaz, zelain etxera jo nintzen, eta 1 kiloko zilindo zarra jaso neban, bera esan egon, akortan gaina perfectamente zelan etorri zan, da urten bierra eukiban, dezazten hau bolan jasotzen da. Claro, berak emotzan jaso aldi bat, ahun zan. Eta nian gatu nintzen auzokide bategaz, eta lehia hori, burruka hori, indarra, arrixe, jasoko testot, jaso inoan. Eta haren harire beti, etxin behadidez, baserrixen, askore jaiko da alperrarri baserdan, beti biltzen nintzen, burrukan tentetu nahi zen, minutu baten zemat aliz tentetu, esko bateaz tentetu, beti indar laneko movimentuei begire. Eta klaru neuken bai, eguneko honin harri jautzi izango zala. Nik etxine egiz izan da, lehen esatu monez, ez dut euki afizinorik, enator saga batetik. Eta harri jasotzen hasi nitzenin, garaiek aldatu indi, onerako, beste perfil bat zartu da herri kirol mundun, ez datorrena baserretxik. Ni hasi nitzenin, etxin ezaztien, ni zelan hasiko nintzen harri jautzen, mine hartuko nebala, eta hori dena dator ez jakintasunetik. Nintzako gauza barri bazan, eta bai nire familiziantzako gauza barri bazan. Azkenin gauza bat ez duzunik kontroletan, esatezu gauza batzuk, realak ez dinak. Eta kortana, 2013-en, jantzina lehenengo txapela, Bizkaiku, nire usune izan, eta zelan ezazten amak, eixin bat amak, amak, inar, jantzizu Bizkaiko txapela, helburu lortuzu, nik uste ditximizule. Ondo zauz, duzu minik hartu, eza lesionau, horra zeizu segi, kirol oso gogorra da itximizu. Nik jantzine ban, aurretik txapelketa eta bar jokatuten nauen, Bizkaikoa lehenengo aldizan jokatzen ebana, da irabazi neban, nitzako hasiera bat izen zen. 10 txapel Bizkaiko lortu, zeinek esangoan Euskal Herriko 2 lortuko neguenik ez. Bizkaiko jantzine banin, nire helburu esan izen bertan gehatzea, 10 lortzea, zino ez, Euskal Herrikoan 2 egon biot. Euskal Herriko txapela lortu nahan 2014-en, Aimar Irigoyen esan egon, apostu bat jokatut eukiban odei izetan kontra,
txapel hori jantzinean, baina, bueno, zoze falta zen, enotzen irabazi honenari. Ez, bai, meritu badekozu, baina ez inbesteko honena ez da egon. 2016-in lortu nuen txapel hori jazti barriro eta Imar bat atzera izti. Nik burun eukioten txapelketa gehitxunak irabazteko aukeri eukiot. Hasi nitzenin zeine pentsauko ban? Hombre, segurazki askorek ez, baina kirolari batek ez badeko ambizinorik eta ez badu helburu batzuk ipintzen, ez dago antzetan. Eta ni izenaz beti bat geixa. Ez naz heldu, o ez dut demostrau, nik uste dut alko nebala geixa demostrau, lezinoek egon ditarteko, hor jazin dut eze behin, baina, bueno, karrera honen hasieran, seguramente, inok ez genduen pentsauko, ona helduko nitzerik. Alderdi batetik, penatute, lezinoek sozialako itxi igual nahi iztuten dana itxen, baina bestetik eskertute pilo bat arrisai, bueno, nauen leku eso zaitzik dalako. Niri arrantza hor kristolan ekotena da, lehen esagote mogun, heldu nitzen puntu batera, 2016-in, txapelketa hori irabazi noan, hilabete baten, justo hilabete izan ziren, lau astetan lau txapelketa jokatu nintzun, laurek irabazi, hartu noan puntu bat eta konfiantza bat, ez dana erreza heltzen puntu horretara, hau kirolari danak ez dabe sentitzen, eta nik bai heldu nintzen sentitzera, nire buruaz eguneko aldotela konfiau. Eta ja ez tozten ardurerik besti zeitzen daben. Nik nire buruaz konfietan eban eta banak izan ondo urteko zenela. Horra aldu nintzen, baina arantza hori hordekot, ez? Lezino bat sartu baten, belaune estroza eban, eta puntu horregaz, ez dakit noraino helduko nintzen. Hori ezin izin dut aztatu. Arrezkero bai ibilinaz, gaitzitxua txapelak, txapelketan lan oso honak itxuaz, baina ez nahi zen lehenko inar, belaunek ez tozte itxi, eta arantza horregaz gatzena. Ez dakit noraino heldu ahal izango nintzen, lezinorik espana banuki. Ibilbide profesionala, txapelketa ofizialak erabaki dut alde batera izti. Egiz izan da, horrekun Etxebarrire enitzegun hori pentsaute, baina enoan disfruteu bape txapelketiaz. Eta maitxu zanin, nire burei netzan galderi, igual ez dutzu beteten honek. Igual heldu da momentu izteko. 10 txapel, numero borobile da, etorre mi dugu, momentu honek, harina espada berandua, bogalontxu da momentu. Horri urtesten barrutik eta hori erabakinan. Txapelketa ofizialei, amendik aurre hauko itxi. Bai, zeiko eta herri mundun, alabibe, hor da bile, herri jasotzen, Kriston afizio euke, berak esatez daita, ez itxi dana, zuaz erakustaliz eta bar, eitxi Kriston ilusio itxeste, sustabizeko jentia hemen dau, harrixan ingurun segidukot, erakustaliz eta itxen segidukot, baina esatu emun, txapelketa ofiziala ja, ez toztie beteten lehen esan dut emun, helburu bat eukibideu kirolari batek, eta gozi eukibideu. Ez badu gozerik, ezin da helburu hori bete. Harritokire jun eta espeko zu gozerik entrenetako eta helburu bat harrapetako, zure entrenetuk ez izango honak, eta nik uste dut hori sentitzen da momentun, ja kompetizio hortatik aldentzen jakin bidala. Bai, ETB-ko entrevistan esan torneon bat, olako roion bat, egual egingo dut, baina nik pixue txapelketa ofiziali emoten ziet, bai Bizkaiko bat eta bai Euskal Herriko bat, eta horretan ja enaz ikusten, belaune hor dau, ez da ondo, hor ondo ibiltzeko danin omizu eguneko egunin, eta uste momentu heldu zala eta hori zizala erabakixe. Nik hausnarketa bat etxen nik uste suerte eukiotela. Nik aukeratzeko posibiletik eukiotelako. Nik aukeratu noz itxi.
luzetze hori alda izen, bastante arriskutsu. Nosarte luzetu ez da. Zaten mon, besten batzuk, o lezino fuerte bat haitxik, o mila historietxik, ez da euki aukera hori, eurek aukeratzeko nos esan paro, nik euki dut, eta uste dut, erabak izan zerte gotela, harina berandu etorri bizan gauza bata, eta zaten mon, momentu heldu da, eta uste dut, azerte gotela. Nik adibidez oin behi bakat goze hori. Txapelketetako faltaten goze hori, nabaritzen dut dakatela hemen sustabizen da bizen kirolarisei laguntzeko eta euren helburuei beteten lagundu ahal izeteko. Oso lan politxe da, guztua miatzu, baina aukera hori eukitzi nitzako sustabiz fundazioen entrenadore modun egoti eta harri jautzen erakusten egoti kristona da. Hori bai sekule nebala espero, nik bez da, nik uste dut harri mundun bez, ez dela normala, profesionalki harri jautzeko entrenatzaile izteko aukera bat emoti eta esatuten mon kriston goziakat, ekipo bat dau, nota bat ipini honetzake, 10 bat ipini honetzakela, eta nire helburu da horri ahalik eta onduen erakutsi, eta gero ikusiko zeitzen da. Sustabiz fundazioa herrikirola, pelota eta arraune bultzatzeko fundazio bat, nik herrikiroletako ardura dune da, eta egunerokotasuni, goizetan, eskola, ikastola, hor alderretxik umiek, hor alderretxik enfokaute dau, eta arratzaletan nivel federatun lanin nibiltzen ga, federatute dauzan kirolarizekin. Arratzaldero hona etortzen da, sarritokire, eta azkenin famili txiki bat sortu da, eurekin notenaz, nik uste dute entrenatzaile psikologo apur bat anetik itxotela. Arratzaldeko lautorriztan sartu hemen, eta behatzirik aldarte, arrexie gora, arrexie bera, entrenamentu gora, entrenamentu bera. Baina, gustuko tokizan aldaparik ez esaten da, eta nik hori sentitzen dut hemen. Buelta pandemia eta gero arnasa barri bat sartu zen, herrikirol munduen, eta eskerrak, bestela amaitzuko zen gauza bazan. Ez da konturatzen garin, baina herrikirola ez da bakar kirola, gure kultura da, ez? Kultura, adar asko ikutzen dau, euskera, turismo berak hartzen dau, kirola itxegu, nik uste dut gauza potente eta beratz bat dela herrikirola eta askotan ez gara hile konstiente. Eta hori bukatzen euen. Hemen, Jesus Madariaga sortuan fundazio hau, eta eskerrak sortuan. Ni harri jautzen hasi nintzen 2013 arte, hor, 2007 doiz izan azkeneko Bizkaiko txapelketa, hor parentesi handi bat onzan, ez eulako kirolarik. Eta ni harri jautzen hasi nintzen hemen Gernikalde hontan, ez euen ez ebe. Ondala 3 urte, hau Gernikalde hau oso afizina hau esan, harri jautzen da herrikiroltan. Eta ikusten zen kriston utzuni haula. Pandemia etorri zen, perfil barriko jenti sartu zen, beste arnasa bat sartu zen, eskerrak horreri, beste perfileko jente bat erakartzen hasi zen, lehen entorno rurala zen hau bakarrik. Entorno rurala azkenin amaitzen doa, ni basarrik una eta badakit gure hauzun jenti nora juten den, bera errez da gora gatx. Eta hemen bardin egun pasetan. Sartu zin hor, crossfit fitness mundutik herrikirolotara, eta horrek zein dau jente gisa erakarri. Sustabiz fundazioa sortu zen Gerniken, hasi ginen, crossfit Gernikan hasi ginen suabe, jenti hasi zen etorten, gustau, eta behitxu ez, zelako taldi dauen. Honek ez teko dudarik, honek jente gisa erakarriko dau. Oso kirol txikixi da, baina aukera handixek emoten da bena da. Eta jenti konturetzen doa zer deko esku hartin.
Orduan nik oneri futuro ona ikustetzat, eskerrak, azken urtetan ondi zen honek momentu gatxik. Ez, etorkizune, nik uste nire hamarkadako arrejautza egitea, izten goazela, hor nire hamarkadako izen ginen Aimar Irigoyen, Odei Irutagoiena, Jokin Eizmendi, Unai Bertiz, Imanol Goikotxe, Belioso horren ginen pilo bat, laroiko hamarkadakuk, eta horrek ja, Inazio Bera Perurena, ea amatan goaz. Jente barri bat sartu da, izar bat, Urra, Mikel, baina nik uste dut gaztiek hasiko izela sartzen eta honek gorantzen goa bela. Hemen bertan Gari Elorriaga bat, 17 urteko mutile, etorkizune kristona duke. Hori reklamo mun oso ona izango da, hemen Gernikako bueltako. Orduan etorkizun zabala ikusten dut eta politxe. Horrekuna saldu zen ETB-en irudi bat, nini asko inpakta usten da niri mun inguruko askori. Harri saioan, hemen bertokoan atxutegi jasotzen, hemen bertoko Leire Olea erlojuaz, eta Mai Gezalaga izeta eskolako harri epinten. Zeinek esango gan hori, ezta? Ekipu inde iruneska. Nia sinitzein hori imposible zen. Hor hamarkada baten eska bat onzan, beste baten beste bat, eta zegoen besterik. Baina, pandemian horre esauten mon, CrossFit fitness munduko jentia zizan probetan, eta guztau egin da, eta gaur egun parez pare dauz, neskak eta mutiek. Orduan nik hori uste dut herri kirolantzako oso albiste hona dela, eta segi da izela honan. Horre Bilbok apostu oso gorra indabela, eta beharrezkoa gainera, ze mundu ruralau amaitzen doa. Ez herri kiroletan bakarrik, gaur egun ikusten mogu, zenbat lagun da bizen baserrikoak eta zenbat kalin bizi dizenak, segurazki kalin bizi dizenak geixa izango dile baserrikoak baino. Orduan ja hor dau erantzunez, eta Bilbo moduko hiri baten, olako zentro bat ipintzik nik uste dut kantidadi erakarriko da bela, eta kantidadi dauen tokixen uste kalidadik urteten da bela. Denpori izango da testigo, baina nik uste dut ejemplo modun hartu bidan proiektu bat dela eta mereziko da bela. Txapelketa herrikoi baten modun da, azkenin ez dau enfokaute jente profesionalari, hor goi mailan da bizena erjautzai, baizik eta edozein kirolari estanak aldau hartu parte, eta da apur bat parte hartzen da bilenai erakusteko edo bilatzen dugu sentitzea gula sentsazioa erjautzai izetik zer dan, ez? Publikun aurrin jartez harinin zeu bakarrik harri bategaz eta epaile bategaz albun horrek inponi utzen dugu. Eta hori negu, aukera hori. Harri txikixiek imintxo guz, edo zeinek altzetako modukuk. Eta iestik be, ies egin zan txapelketa hori, eta handik bai urten dabe, zentrure etorredik kirolari batzuk, guztau, eta segitzeko asmoaz. Azkenin horraz zer nahi dugu egin, promozio hau, harri jasotzi. Txapelketa herrikoi bat egin, egun polit bat pasau erain, eta horrek apuntan dizen parte hartzaileei sentidu arazi egun horretan harri jasotzaile izetik zer dan. Hori negu lortu eta 15 lagun dauz apuntauten nik uste dute numero oso politxe dela, eta jentik disfrutauko da ben txapelketa bat izango da, bai jasotzen eta bai ikusten.